Bikiak zarete. Itxuraz berdinak. Baina ligatzerako orduan, saioak arrakasta handia izaten du. Txaberrek berriz kontrakoa. Gaur gauean, betiko historioa errepikatu da. Mutil denak nerekin dabiltza gustura. Lastan artean hasiz, laister abentura. Denak mozkortzen ditut, Neronen kontura. Guaponak ligatzeko teknika daura. Itzura antzekoa beti izan dugu, baina askoz gehiago ligatzen dozuzu. Gure amak diona egin beharko dut, ta goizean ere bai, ta goizean behortzak garbituko ditu. Bai, hortzak garbitzea da nahiko arrunta. Tatera behar zala, zara onki pintatuta. Baina aditu ongi, sobra ezpatuta. Arropa kenduet, askoz guapago zaude arropa kendu. Konbertsazionegaz nahi nuke bukatu, eta ideia berri bat egin dut asmatu. Ligatze kontu eta zegin az naskatu, zuk nigatik ere bai aldozu ligatu. Gau hontan izango naiz zer horren eredu. Txosna gure unea izan behar baita zeru. Nik batik bati ezkerretik zu eskuinetik heldu. Eta hola trio bat egin dezake. Thank you.
ideia polita da, nik diotzutara, baina pixka tuntuna, zube bai bazara, sexu kontutan dena ingo dotatara, ta zua iztutan igaz berara.